Epalagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera ongetorri Overwatch. Honetara joango gara partidatxo bat. Jokatzera ere ikusten duzu moduan 18 ikurtza ditugu. Irekitzeko, baina agian irekiko ditugu bare bat. Eta barea partidetan zer irabazteko aukera daukagu, joango tanke moduan, irazten badugu edo galtzen badugu kurtsatze bat izango dugu. Eta badakizue kanal honen funtsa ongi pasatza dela eta irabazten dugunean eta galtzen dugunean ere bideoak igotzen ditugula. Bentsat hori da nire politika. Batez ere ikus dezazuen kanal realista moduan izan daitekeela. Eta gero gainera ikusi nauzue Twitchen ere, partidak irabazten, bataia galtzen. Eta beraz hau esan da, aurrera goaz. Eta denbora egiteko, betiko lez, eskaramuza txikitxo bat. Eta etxiko eta purra dolumena. Vale, perfecto. Australiara goaz, eskaramuzara, Australian gauden, sortuko dugu. Orain Junkrat hemen hiltzen bagara eta berdin. Segunez ez da benetako partida hori, beno. Alde batetero txiko dugu. No, esatez Overwatch eta Hearthstone. Sobrak eta kutsatxoak irazteko gare jolaztu ditut, ez dut orokorren jolazten ditudan joko horietakoa. Apur bat denetarik jokatzea gustatzen zait. Warhammer jokoak, Evermintide, Overwatch, Hearthstone, Eraztunen jauna Lego, Red Dead Redemption, baina Eraztuna Lego eta Red Dead Redemption bentsat asmoa da zuekin batera zuzeneko eta egitea eta jokoa gainditzea eta horrela bentsat elkarrekin hitz egiten eta horretu gozatu gaitezke. Bueno, gainera Red Dead Redemptionen salditeria zera daukago. Un par de tiritas y como nuevo. Bueno, guazen aurrerantza. Gero ere Red Dead Redemptionek eta Lego jokoak duen arazorietako bat da. Pilak argazki ateratzen ditu dela, indira joko politak. Orduan nahi gabe ia guztiari ateratzen diot argazkia eta eske Red Dead Redemptionek dituen gauzak, paisaiak, pertsonak eta rein polita, behartuta sentatzen naiz hor argazkiak ateratzen eta hori ere gertatu zitzaidan Resident Evil 3-ekin, Gilekin atean dituen pila bat argazki, batzuk hobeagoak, besteak okerragoak. Baina beti aurrerantz egiten. Llamadme Macri. Baina, bueno. Ya bengo gatik argatzen den hau. Bale, argitu dugu. Zein pertsonei erabiliko dugu. Viajando a la ruta 66. A ver, eraso defentsa. Preparad vuestras Vale, defentsa, defensas. orisa. Selecciona a tu héroe. Bale, biak jarri alditugu eskutuak, nahiko su potentzi handia daukagu, eta betiko lez, saiatuko gara alik eta hobekienen
jokatzen eta uste dut Relic, Brasuni eta Radical Randiri emango Vuestra dizkiogula seguridad es mi prioridad. esperientzia gehiago lortzeko gauza horiek. Oh, ya veo. Zu partida amaiera duzu aukerak, taldekidei eta bar, Los ondo atacantes jokatu dutela llegarán en esateko 30 segundos. bonus antzeko bat, eta Bastión bonus modelo horiek erabiltzen badituzu, E54 detectado. 50 Todos los modelos puntu deben esperientzia ser gehiago destruidos. irazten duzu, beraz, biderriro egun da 50 puntu gehiago lortzen dituzu. Vale, gaineratu nahi. Poneos detrás de la barrera. 3, 2, 1. Llegan los atacantes. Nondik datoz. Detened la carga. Cargan. Error detectado. ¡Alto ahí! Aumentando resistencia. Por vuestra seguridad, situaos detrás de la barrera. Utzi hor. Eta zuen guztutio gehiago. La barrera no aguantará. La barrera ha desaparecido. ¡Este será vuestro escudo! ¡Que nadie se mueva Beste de ahí! horisa bat, bueno. Ez dago txarto. Movimiento ininterrumpido. Por vuestra seguridad, situaos detrás de la barrera. Vale, caca. A dormir. Todavía tengo una misión. Oazen Genji está aurrera. con vosotros. Bueno, en partidak irabaztea batzutan ez da dirudien bezain erraza. Agian zaude zure kasu honetan eurak eran behar dute karga bat gure basera karga egiten dituzu eta orduan Maldita sea. Que no escape nadie. Os saludo. Fijando eta punto de agian defensa. denbora gutxi behar duzu heltzeko puntura eta galdu egiten Os duzu. recomiendo situaros detrás de la barrera. Eta ere partida nara. Nada puede frenarme. ¡Alto ahí! Aconsejo situarse detrás de mi barrera. Antes administrados. ¡Es imparable! Te pondrás bien. ¿Así mejor? Vale, mantén dezagun posizioa. ¡Alto! Vale, kontu soldadurekin. Eta batez ere sombrak beldurra ematen du joko honetan. Batez ere abiltzen badugu horiza eta eskutuak ditulako eta sombrak habilitateak entzen dizuenez denbora konkretu batean. Barrera activada. Modo defensivo activado. Atravesar el iris. Aconsejo situarse detrás de mi barrera. ¡No os resistáis! Aumentando resistencia. Merziak batzea garrantzitsua da. Llega vuestro ángel de la guarda. Gainera, bizortzen denez, bueno, bizortu ez, bizitza rekuperatzen denez modu automatiko batean, bueno, Poneos detrás de la barrera. enriko dugu hemen, bada espada atzetik ez erazeteko, edo denbora pur bat gehiago irauteko hemen, non inoiz ez da gutxi etxi behar etxaia. Barrera activada. Sanación Que mejora. no escape nadie. Los héroes viven para siempre. Al ataque. Me siento imparable. Por vuestra seguridad, colocaos detrás de la barrera. Quedan 60 segundos. Vale, utzi behar da hemen.
Estabilizando salud del sistema. ¡Del dios dragón! Markatu mertzi, baina txikitu zaitu. Alto. Incrementando estabilidad. Recomiendo situaros detrás de la barrera. Si seguimos esta trayectoria, el resultado Vale. será poco satisfactorio. Los Reinhardt, Aumentando resistencia. Estoy en mira, racha. horraz. Tomala un segundo, venga, ánimo. Azkentzan pagaren zaigula. Quedan 10 segundos. No perdáis la calma y venceremos. Etero hasi dugu, GG. Victoria. Kutsatxo bat hasi dugu. Eta esan duen moduan, kasu honetan, Anari emango diogu. Genjiri, bigarren nivel horri daukadelako, eta zuri ere bai. Hil gaituela. Ez gaitugu, nire taldeki da zela. Vale, konforme. Eta gure taldeki dari noski. A ver. Kutsatze normal bat izango da, edo agian ez dakit horatzen zenez modu berri bat ekisegunetan eventu berezi moduan, edo ekitaldi berezi moduan, ba, bueno. Vale. Kanpora. Atxer hori da momentu on bat izan dugu. Eta irekiko ditugu bi kutsatxo, lehen esan duen moduan, kutsatxo normal bat agian. Bai. Kutsatxo normal bat. Ezer gutxito bat zaiguna, eta neguko kutsatxo honetarako bat, ea zer hobeagoa tokatzen zaigun. Vale. Dirua, 150. Torbjorn, hau jarriko diogu esateko hor. Ba, bueno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizule, hurrengoan gehiago,